Gure ikastolako hasiera hauxe izatea, eremu hau izatea, orduntxe etortzeia hemen gure familik, beraien altxorrakin, eta gu altxor hori zaintzen saiatzea gurasoekin ere bai, familiekin ere bai, batian, hemen momentu goxo asko sortzeia hasiera hortan, ze izan bai, bai familiak seguru sentitu berdu gurekin, eta baita ere gumia. Bai, azkenen egia da, guretzat ikastola, batez ere txikik dianen ere nahi deula izatia, pixkat etxearen jarraipena, ez? Osea, badatoz familietatik, baina ikastolako familira datoz, ez? Eta, hemen hori, komunitate hori eraikitzeko eta familiekin harreman hortan, aurrena egitean lana da, behaiekin harreman estu bat sortu, umiak sentitzeko gune, famili konfiantza dekaen gune batea datozela, ez? Osea, egia da guk urte batzuk diala, garbi ikusi genuen, umek diala edo pertsona guztik, ez? Osea, gaitasunez betetako pertsonak, ez? Eta orduan begirada hori eman bertzaiola, ez? Konfiantza eman bertzaio edo begirada eman bertzaio gaitasunez beteak diala. Orduan, behaiek dira protagonistak behaien ibilbidiana, behaien garapenana. Noski, gure espazioak alaxe antolatuta daude, beraien garapenen laguntzeko. Piskat interes ezberdin horiek asetzeko aukera ematele. Eta hola, badazkau igual esperimentazioko gunek, bai edo argilakin, edo bai ondarrakin, edo bai bestelako materialekin. Gero baita ere badaezka piskat artistikoagoa izan daitezkeen espazioak, teknika margotzeko teknika desberdinak erabiltzeko aukera emate joena. Olaxa ere bai, horre baita ere dakau material desberdinez ornitutako txoko bat, nun beraien artelan hori ez, izangoan egunero desberdina. Azkenen materiala ere anitza dalako. Espazio guztitan ez diala material berdinak egoten eraikuntzazko materiala baldin badao ere, oso ezberdina da 3 urteko gunen aurkituko duen materiala, edo 4 edo 5 urteko gunen aurkituko beti erronkak gehitzen dihoazti eta aukerak onditzeko proposamenak eskaintzen ditugu. Eta beti jakin da bakoitzak ere ritmoa dekala, ez? Bai, gero baita ere liburutegik dazkau, bai hori garrantzia handia emate jo guk baita ere irakurzaletasuna txiki-txikitatikan beren zaintziai, eta behaien sormena ere hor badao. Ikustet guk ikastolan ibilbide guztin, ez? Bai hasi eta bukatzen duten arte, pertsona eredu bat dakau ipartzat, eta nik uste autonomia injustu badala bere izgarri bat txiki-txikitatikan hastegeana garatzen. Horregatik handazkae bakoitzak bere pertsak, bere gauzak usteko lekua, eta pixkanaka beraiek ere autonomitea, ez? Emozioak lekua hundila dake HH-en, azkenen asko bizi due beraiek, bizipenetatikan bizi dira, esperientzia asko bizitze ditue beharrutik. Batzutan komunikatzeko gai dianak eta beste batzutan komunikazioa zaila itezailenak. Orduan horre ere, tresnak eta bideak jartze ditugu, beraiek momentu honetan sentitzeuen hori hitzan jartzeko, edo txoko goxua dakau adibidez, txoko goxoi esker, bai saiatzea, adibidez, aserre urduri daon aurrori, gonbidatzen txokortako materialakin, pixka bat konektatzen bere buruakin, eta sentimendu hori pixkat laguntzen, ez da? Orduan, nik uste emozioak ere hemen tokia handia dakaela. Bai, hori izan zen ikasi genuen zerbait, ez? Osea, lehenoko gela txiki horietatikan, azkenen espazio gaunditu genitunen edo ireki genitunen, konturatzen zinean, ez? Osea, bai badaudela ume batzuk, igual, espazio baten denbora asko eta eralasai baten, baina beste batzuk mugimendu gehiago behar duenak, ezaugarri bat dalako de bai adin hauetan. Eta dezkaun espazioak aukera emateuela eukitzeko behar hori dekaenen gune bat, non mugimendutik espresatzeko aukera eukiko una, eta hor ateratzeko bere gauzak edo barrun momentu hortan dakan hori edo, ez? Bai.